Ni izena Eduardo Malagonda, ni naiz Donostiako enpresa eskolako irakaslea eta bertan Espainian eta munduko irakasgaia eta kanpo merkataritza, hau Bilboko Ekonomia Zientzietako fakultateko unidadelegatuan irakaste ditut. Eskolako kalitate eta ikasketa berrikuntzarako, irakaskuntza berrikuntzarako zuzendari ordenantz. Bueno, gu aspaldiko partez, ni eta beste irakasle batzuk, ganegun kezka bat, gaur egun sortzen eta hor pilpilan dauden web 2.0 edo internet inguruko tresna berrien erabilpena nola sustatu ikasleen, ez erabilpena sustatzea, beraiek asko erabiltzen dituztelako, baizik eta batipat bere erabilpena batez ere enpresa eta lan mundura bideratuta sustatzeko tresnak eta metodologiak lantzea. Orduan horregatik, orain dela urte bat, aurkeztu genuen proiektu bat, irakaskuntza berrikuntzarako proiektu bat, horren hildotik. Hau da, nola ikaslei aztertu arazi enpresek egiten duten tresna hauei buruz egiten duten erabilpena, eta beraien artean beste erabilpen modu bat sustatzea. Proiektu hau nire lankidea diren Amaia Altuzarra eta Leire Urkola parte hartzen dute eta Leire izango litzateke proiektu horren koordinatzailea. Orduan, ikasle guztiek daukate, hori denok gaur egun erabiltzen dituzte tresna hauek, denok ezagutzen ditugu, Facebook, Twitter eta antzekuak, blogak, edo beste mota bateko, edo YouTube, beste mota bateko tresnak, baino, kasu askotan erabilpen personala, pribatu egiten dute, baino horregatik nahi genien helarazi norbatetan, tresna hauek ze erabilpena auki dezaketen enpresa munduan eta ze baliagarriak eta nola izan ditezken baliagarriak batez ere marketinga eta komunikabideako estrategia gauzatzeko. Lehenengo gauza da, egitea enpresen azterketa bat, datu base bat, gaina orokorrean izango dira hainbat sektoretako enpresa handienak edo hartu eta nabarmenak hartu eta hori buruzko azterketa bat egin tresna horien erabilpenean gutxienez kanpoari begira zer daukaten horren inguruan, ez? Eta gero, inkesta bat pasako litzaieke enpresei esan dezaten benetan ze erabilpen egiten dute, edo ze iritzia daukate, edo ze plana dauzkate tresna horiek erabiltzeko. Orduan, hor kompetentzia ezberdina lantzen ditugu. Alde batetik ere ikasleak taldeetan banatuta daude eta talde bakoitza dauzka enpresa kopuru bat eta bere horiek kudeatu behar dituzte. Orduan, neurri batetan elkarlana edo sustatzeko tresna bat edo erraminta bat izango litzateke programa hau, hori bultzatzeko, horien bere helburuetariko bat. Bestaldetik ere bai, zenbait tresna informatikoen erabilpenean, datu bat nola egiteratu eta bar, hori ere sustatzea gustatuko litzateke, hori hortan ere abileziak edo trebeziak hartzea, ez? Eta bestetik, nahi duguna da, lan honen bitartez, edo gure programa honen bitartez, da beste tresna horietan, web 2.0 hor murgiltzen dien tresna edo hor barneatu ditzakegun tresna guzti horien, beste erabilpen bat ezagutzea baita ere, eta hori ere bere abilezien artean sartzeare etorkizunari begira, tresna bat komunikazio edo marketingeko edo beste motako edo enpresa kudeaketarako tresna bezala. Horiek ere horren inguruan bai abilezi batzuk izatea. Hortan ere espero ditugu, mendikan aurrera, egingo dituguna bai, mintegi bereziak antolatu, erraminta horiek nola manejatzen dira, nola ikusten dezaten ere, ze kasu askotan batzuk ezagutzen dituzte, ezagutzen dituzte gutxi batzuk, baina beste asko ez dituzte ezagutzen, ez? Ez dituztelako erabili edo ez dituztelako zaizkiloko orain arte interesatu, ez? Horren inguruko mintegi bat nahi dugu, mintegiak antolatu nahi dugu, erakusteko irakasleri teknikak guztiak ere bai, eta baita ere nahi dugu antolatu berez mintegiak enpresekin, hortara jarduten duten enpresekin. Gaur egun
gure inguruan geroz eta gehiago sortzen ari dira, enpresak, olako estrategiak eta olako erramintak berezik erabiltzen dituztenak, eta horlako zerbitzuak ematen dituztenak beste enpresei, ez? Eta horren inguruan, prest daukagu, edo diseinatu daukagu beste mintegi bate bai, horlako enpresekin ebai, ikasleak ikusten ditzaten argi eta garbi erabilpen hori nola posiblea da. Bueno, lortu dugu 14 bat ikasle parte hartzea, ez da programa voluntarioa da, orduan, bi lerrotatik, euskera eta gaztelaniazko lerrotatik, guztira 14 ikasle inplikatzea lortu dugu, eta emaitzen aldetik, nahiko genuke, elkarlan hori ez, ikusti elkarlan hori sustatzea, ikastea beste modu baten elkarrekin lan egiten, ikaste bai, txosten bat ere horren inguruko txosten bat prestatzen, eta ikaste ere bai, jakitea ere bai, tresna hauek manejatzen ere bai, komunikazio estrategia baten barnean. Hori izango litzateke ikustea, zabaltzea bere ikuspegia, internet eta internet munduan, nola sare sozialak potentzial handia eduki dezaketen estrategia eta marketingeko tresna bezala. Bueno, erreza, kasu askotan ere guzti ikaslearen txipare aldatu inbardezula, ez? Daude ohituta oso, irakaskuntza tradizionalan, irakaskuntza eredu konbentzionaletan, eta, oso bereziki ohituta daude, eta kasu horietan, lan dinamika horietan murgiltzea asko kostatu egiten zaie. Hemen berezitik jauzi bat nabarmentzen dute diplomatura bukatu dutenetik, orain pasatu dira lizentziatura egitea, eta hor jauzi bat beroiek nabarmentzen dute, eta hor ere, esatute, bere keja askotan, eske orain lan pila bat egin behar ditugu, lan asko bidaltzen dizkigute, eta nik uste talde hortatik ere guk autokritika egin beharko genuke, eta irakasleok hobeto planifikatu beharko egin genuke ikaslei eskatzen dizkigun lan horien antolakuntza, azterketatik at edo. Kasu askotan, gure artean hori koordinazio gehiago egon beharko litzateke, eta nik uste eta hasiera bateko gaina koordinazioa hasiera batetik, nik askotan ikaslei beroi esaten diet, aprobetxatu behar dituzue eskala ekonomiak, hau da, nik lan bat egin behar badut marketingerako, eta hartzen bali bat hortarako enpresa bat edo sektore bat, hartu dezaket enpresa berbera, komunikazioa aztertzeko, edo hartu dezaket enpresa berbera, merkatuetan zuzendaritza aztertzeko, edo finantzak aztertzeko, eta guzti aldeotatik nik uste irakasleok egin beharko genukela lan bat, koordinazio lan bat aurretik prestatzeko, zein izango litzateke, zeintzuk izango liateken eskatu behar genitun lanak, eta egin enpresa multzo bat, ikasleen artean banatu, eta ikasle bat azter dezala enpresa bere integrotasunean, integroki edo bere esotasunean aztertu alizatea. Nik uste hortikan ere horrendikan irakasleok bat daukagula erronka handi bat. Eta askotan, nik uste bestalde ere bai, askotan salatzen denean ikasleen implikazio falta, kompromiso falta, edo ekimen iniziatiba falta, nik uste ni benetan ez dut hortan, geroz eta gutxiago sinisten dut hortan. Edo mezoiek ezaizkit, orain, ja lehetu naiz. Mezoiek ez dira benetazkoak, ez dira gia, gaur egun, nik uste ikasleek geroz eta gehiago eskatzen digutela, nahi dutela, ikasi nahi dutela, jabetzen diela bere gabezitaz, bakite zer datorkin etorkizun behira, eta gugandik, irakaslegandik ematen duguna jasotzeko prest daudela. Guk askotan zubi hori, ikaslekiko zubi hori irikitzeko, zubi hori itxita daukagu, eta nik uste hurbiltasun horretan hurbilduko gehiago, ikusiko nuke benetan ikasleak gaur egun ikasteko grina daukatela. Eta alde hortatik gure papera, gure irakasleen papera,
bere oso garrantzi handia daukaz, azken finean, gu garelako, gida hori momentu horretan. Hau da, ez dugu, nik uste ez gehala mugatu behar, ezagutzen transmisio horretan, baizik eta nik uste orientazio edo gida paper horretan ere, gure funtzioak ere badauzkagula eta bete behar ditugu.